Arratsalde on guztioi, Bermeon gara eta denboraldiko azken asteburua dugu hau, playoffen asteburua, emakume eta gizonak, gaur hasi eta bihar Portugaleten igoeraren bila batzuk, beste batzuk, mailari eusteko gogoz. Eta egia esan, azken denboralditan bezalaxe, gaurko estropada oso garrantzitsua izango da, playoffa nola argituko den jakiteko. Zergatik? Gaur ere, haizea dugulako hemen, itxaso nasi xamarra horitzaro inguruan, kanpokaldean, eta alde horretatik zailtasuna handiak izango dituzte, erlojupekoan arituko diren kirolariek. Bai emakume eta baita gizonek ere, joan zen urteko emozioa gogoan dugu guztiok, eta besteak beste horretxek ematen dio nortasuna eta garrantzia asteburu honetako norgehiagokari. Demoraldia errematatzeko beraz, playoffa geho, Bermeoko bandera izango dugu jokoan, Euskola Beligako 8 honenentzat. Ibon Gaztañazpi jauna, arratsaldeon. Baita zure ere, Mikel. Hiri fartxu eta alai, naiz eta eguraldiari dagokionez tankera Petral xamarra hartu duen gaurko honek. Irri fartxu eta alai, ona etorrita, Bermeora urte garai hontan, playoffetara benetan pozgarria da, ikustea hemen zaleak, bai Bermeo zaleak, eta playoffan dauden treneruetako zaleak handik eta hemendik banderak, Zarauztarrenak, Kaikutarrenak, Sestao, Santurtzi, San Juan, poza ematen du, Mikel, zeran aipatzen genuen kontxa emozioa zela, iruditan ikusten ari gara, hemen ere, emozioa ikeragarria dagoela, eta hau, koinmailako eliteko kirol badela, eta denek nahi dutela horregon. Beraz, alde horretatik, hemen asko eta asko dago jokoan, gaur Bermeon eta bihar Portugalen. Eta gainera, Galiziarrek ere hemen ditugu, bai txapela eta bai tiran emakume eta gizonezkoetan dira, Galiziako ordezkariak gogotsu, baina gero komentatuko dugu emanaldian zehar, zailtasun asko izango dituzte, naiz eta entenatzaileek ongi ezagutzen duten hemengo estropada eremua. Naturak ekarri digu berriz ere, Ibon, nolabaiteko laguna dugun haizea, euria ere atejoka, behar bada haizea mantentzen du momentuz euria, baina emanaldia bukatu aurretik zaparradaren bat izan dezakegu, eta batipat kanpoko balitzen inguru horretan antzematen da, ura nahasia dagoela, trapaila giroa badugula hor. Horixe, hitza horixe azpimarratuko nuke, trapaila giroa, Mikel, Bermeo aipatzen dugu, estropa eremu oso teknikoa dela, Euskadiko txapelketan hemen izan ginen, hori ikusten da, baina kontua da hemen, playoffetara etortzen garela, iraila oso aurreratuta dagoenean. Eta urtea joan eta urtea etorri, ia horrelako moduko giroa topatzen dugu. Batetik, gaur, haizea protagonista nagusia. Haizea ikeragarria da bil. Ufadak ia 30-marrekoak eta berez. Zailtasun ugari ditu ere monek gaur areagotu egingo direnak. Eta alde horretatik giro oso marinela eta hemen estropadan gu gauden arrigurtzi barra batera eta arraunketa hartzen ez duen taldeak. Banderarako lehian bai, baina playoffean irutzen zait, playoff erdia joango zaiola. Gaur bertan galduko dituzte batzuk aukera. Hiru minutuan. Ederki, uretan dugu Eritz Hernandez lankidea eta beranagoaz, ea bere testigantzak argitzen digun oraindik apurba gehiago, ze baldintzatan arituko diren gaur gure arraunlariak. Arratsaldeon Eritz, aurrera. Arratsaldeon bikote, arratsaldeon ETBko ikusentzule guztioi ere baldintzak, arraunerako arraunlaria balimazara kaskarrak, ikusteko kanpotik gozatzekoak bestelakoak izango dira. Haizea dugu, baina oraindik ez dugu haize bortitz hori bigarren txanda, orezko txanda parean helduko da. Momentuz esan duzuena, giro trapaiozua kanpuan eta barruan, puntak libratu arte behintzat, libre. Lehen da bizi, emakumezkoen playoffa, emozioa aipatu duzu Ibon, emozioa eta haratago doa, ardura eta kezka, urte guztia baitago gaurko egunean eta biharkoan jokoan, eta hori frogatu beharko dute hemen Bermeoko uretan. Emakumezkoen playoffean, 5 izango dira hautagaiak. Donostiarra, favorito nagusia, jakinda gainera Urbietaren taldeak nolako denboraldi bukaera egin duen, favorito argiak dira, Euskotren maila mantentzeko hortik aurrera, gudua edo gerra, baina badaude favoritoak ere. San Juan esaterako edo ETE Liga irabazi duen Zarautz. Enbatak desilusio ikaragarri hartu zuen kontxan, baina gaurkoan amorru bizi zureratuko dira etxarteren neskak. Eta ondoren Galiziarrak datoz, txapela, Galiziako txapelduna eta tiran. Beti, beraien mailaren inguruan zalantza ugari izaten ditugu, ikusiko dugu ea zer nolako maila ekartzen duten Bermeoko uretara eta bihar Portugaleteko uretara. Protagonista hauekin eta gehiagorekin, gure lankidea den Sara Gandara izan dugu traineruen padokean, eta okerrez panabil Sara, oraindik ere, hortikan zabiltz.
Halaxe da, bai, arratsaldeon eritz, lankide guztioi eta ETV-ko ikusentzule guztioi, hementxe gaude traineruak dauden tokian, tokietako batean, bi toki baitaude, traineruak pixka bat nolabait bereiztearren, edo nola ere hementxe gaude, eta puntan ere, zale ugari ikusten ditugu, zaleak pixkanaka badoaz puntaraino estropada behar bezala ikusteko, iraiak 20 ditu. Normalean, Bermeora etortzen garenean festak dira, baina aurten iraiaren 16an bukatu dira. Edo nolare festak giroa da nagusi hemen Bermeon, izan ere gorriz markatutako eguna da gaurkoa eta bihar ere bai. Eta erakutsiko dizuegu hemen padoka dagoela, bereziki Euskolabel Ligako traineruak dauden tokia da hau, baina edo nola ere hementxe rampa honetatik uretaratuko dira ontzi guztiak, dagoeneko playoffean lehiatuko diren neskak uretan daude, beroketa ariketak egiten daude, izan ere lehiatzeko prest dira jada Bermeoko uretan. Eritzeko ondo esan duen bezala, giro trapaia dago, baita lehorrean ere haizea dabil, euritantaren bat edo beste, freskatu du giroak eta egia esan, arraunerako behar bada fizikoki eta fresko egoteko, baldintza ona dira, baina arraunean egiteko gogorrak izango dira edo nolare. Protagonistekin hitz egiteko aukera izan dugu, geroxeago aukera izango dugu eurekin uretatik ateratzean hitz batzuk biltzeko, baina aurretik ere euren nerbioak, euren sentipenak biltzeko aukera izan dugu. Bueno, goguakin zita garrantzitsua da, denboraldi asua hor gabiltza borrokan, larri ibili gea momentun baten, honen bila borrokatu gea, playoffean egoteko. Nik uste dut denboraldi aurre jundan bezala, asko hobeto jardun gehala, baina orain borrokatu beharra do. Ez den bezala ustet gure momentu honenean datorrela, baina hemen inorrez dator brometeako eta lan gogotekin berko da. Neskak moralez beteta daude, oso ondo entrenatzen haitu geha bi asteotan. Lehenko zegoen honen etorri ginen, eta oso guztebile ginen, eta gaur dongiruak indetazean, gure bersioiko bena barratatze dugu. Eta gure lan etxabelen badau, aukerak hor mai gainean dozkau ez, baina gero ikusikoa. Nerviok, nervio daude, porque azkenian aurreneko playoffa da neskentzako, talde gaztea da, baina, hemen gaude, aliatu gehoneaino eta ondo iteko asmoekin. Donostiarra goian ibildu da eta zerbaitegatik da. Eta Zarautz, oso ondo kalesikatu jan ikusi gendun oso ondo ibiltzen dela eta ibilduko da oso ondo. A ver, primero empecemos por los rivales, los veo fuerte. Han hecho muy buenas clasificatorias y regatas en la Concha y de momento están por delante nuestro, pero creo que tenemos opciones, no hay unas distancias sustanciales. En Donostia el mar no era el más apropiado para nosotros y pero quien tenga miedo que se queda en casa. Entonces nosotros venimos aquí con toda nuestra voluntad y con toda nuestra intención de querer hacerlo bien y pasar. No, a ver, para nosotros es una regata muy complicada, evidentemente, digamos que aquí el nivel, ya conocemos el nivel de la CT, tanto en este caso Donostiarra, los equipos de la Liga ETE, como también Chapela de nuestra liga, y evidentemente el nivel es muy elevado, entonces nuestras opciones, va a estar complicado, pero nuestra intención es tratar de dar nuestro mejor nivel, ver un poquito dónde nos pone la regata, si estamos en condiciones de disputar los puestos de playoff, fantástico, y si no, pues también aprender a seguir cogiendo experiencia y nada, continuar. David Zerodio, bueltako bidea egin nahi du, joan zen urtean maila galdu eta orain berriz ere gora begira. Hemen zaleak, zale asko, klub guztien jarraitzaileak, bai gizonezkoen lehian arituko direnak, Euskal Herritik, Sestaotik, Santurtzitik, Plentziatik, Galiziako jendeare bai, Txapela eta Moañaldekoak, tiranen jarraitzaileak, eta koloretsu eguna, naiz eta eguraldiari dagokionez, azkar antzemango zenuten irudiak ikusita, begira nola dagoen, Petral Xamarra, hor soilube aldetik azaltzen direnentzat ikuspegia, ez da abuztuko egun dotore horietakoa. Ipar-mendebaldeko giroa argi eta garri batetik itsasoa eta bestetik zeruti datorrena, eta lankideekin eta izketan lehentxeago, ia urtera hausia daukagu hemen, Kostatzen zaigola giro eguzkitsuarekin etortzea, playoffera. Udazkeneko tankera zabaltzarik gabe. Bueno, dida batean gure zale Ibon eman behar dizkigu datoak, alde batetik batimetria eta bestetik itsasoaren egoerari buruz eta haizeari buruz, alik eta datu sorta egokiena, beti bezala Euskalmet eta Astiko teknikarien laguntzari esker. Aurrera Ibon. Uxe Mikel,
lehenbiziko gaurko marea, usta laurden gutxi inguruan izan da, itxas gora, beraz gaurko txanda denak, laurak bi playoffak eta ondorengo biak, ura bera antzeman da, eta ura gainera indarra hartzen, arratsaldeak aurrera egin ala, eta batez ere garrantzitsua, hauxe, ezkerrean goikaldean ikusten duguna. Altua. Oso altu, ez dira gaur 15 bezalakoak, orduan 100 pasakoak, baina 80 oso kontuan hartzeko moduko marea bizia. Teknikoki, 80ko koefizientetik gora, marea bizitan gabiltza. Eta hemen, batimetria, hau ere dagoeneko, ezagutzen ari garena, eta ezagutzen duguna, hortxe, Boskarrenen kaleak, hemen, irteren inguruan, apenas ondorik, 4 metro eta hor tarte handiago. Begira, 0 kalean, 14 metro, gaurko itxasgorarekin, hor 20 metrotik gora egongo dira, beraz, hor ondo diferentzia handia. Hor, izaro aldean, kanpoko balizak, hor ere ia 20 metroko ondoa, eta pistaren eremuaren erdian ere nahikoa ondo badago. Eta, hauxe, gaurko olatuak, serierik handienak. Metro erdi gora eta tarteka metro batekoa. Ondoko itxaso pixka bai. Ipar mendebaldetik, hor niretzat garrantzitsuena norabidea nola sartzen den, horrek esan nahi du, aruntzakoan lehenbiziko luzean, 3. gizonak, olatuak hartuko dituztela lehenbiziko luzeetan. Haizea ipar mendebaldekoa nire ustez gaur oso kontuan edo kontuen hartzeko baldintza, haizearena 20 km/h orako ufadak izango ditugulako, eta haizeak gogorra astintzen duenean, zailtasuna laura ere iritsiko. Ze momentutan etorri ufada, hor dago gakoa. Gakoa, aruntz edo nuntz, erabat aldatuko da eta. Datu sorta hori zuei eskainetak gero, pagoaz emakumeen playoffean, lehen jardunaldi honetan, arituko diren eskifaiak aurkestera lehenengoz, kale sosketak emandakoa, kale bakarra da, hemen jokoan dagoena da, irtera ordena. Batipat, atzeti doanak erreferentzia batzuk izango ditu, baina presioa ere bai. Erreferentzia horiek nahi bezain honak ez baldin badira. Beraz, hor sosketak emandakoa, zera izan da. Lehen arituko dena, lehiari hasiera emango diona, San Juan izango da. Begira non diren hor, Gaizka Garmendia. Garmendia. Hor, txarri gurtziaren muturrean, Gizonezkoen patroia, zuzendaritza taldeko kidea, eta beti segundu bat nondik hobetuko, hortxe Erne eta Zorrotz. Esan bezala, lehenengo San Juanek ekingo dio lanari emakumezkoen playoffean, eta gero minutuko tartean abiatuko dira, Donostiarra, jarraian Tiran, ondoren 3 minutu pasatzen direnean Txapela, eta azkenengoz Zarautz izango dugu lanean. Eta badakizue, playoff honetan lehenengo bientzat izango dela saria. Hau da, datorren urtean Euskotren ligan aritzeko aukera. Postua defendatzera irtengo dena, esan beharrik ez dago, Donostiarra. Eta besteak txartelaren bila ilusioz gainezka. San Juan darrekin hasiko gara, Ibon. Hau da, Anartz Gereñok prestatutako kuadrilarekin. Laida Balderrama, Patroi, Mikel, eta niretzat datua, izena zaratago, 13 arrobiko arraunlarirekin. Eta arrobikoa ez den bakarra, hau salen lehialenek ezagutuko dute, Maialen Arrazola. Harrigarria irutzen zaidan, nondik arituko den gaur? Bai, aurrekalari lanetan. Ez dut gogoan, Arrazola anikusia, eta begira, alde horretatik, eskarmentua aurreko moturrean eramango. Urte oso ona eginda, bigarren eta ligan, baina puntu bakarra atera dio Zarantza San Juani, hori da, bandera sorta ederra irabazita biak. Ondoren arituko dena, Donostiarra Ibon Urbietaren taldea, eta azken estropadetan eta batipat kontxan oso dotore ibilitako. Hori da, eta nolabait ere eskifaia 14koa, Miguel Urbietak erabaki du, azken aldian, abuztuan ondo ibili dena, eta Donostian aldaketa bat egin zuen, igande batetik bestera, gaurre aldaketa oso gutxi azkeneko, arraun saioekin alderatuta pantxa ontzian. Urrengoak, hau ese dira, Moañakoak Tiran arraun elkartekoak. Eta prestatzailea, David Zerodio dute, patroi lanetan Irene del Rio. Hori da. Eta lehen, Euskotren ligan aritu zirenean, Mikel, hortutik ezagutzen ditugun hainbat izen, oraindik taldean, Pastoriza, Maria Alderet, Laura Pardo, Romina Santome, eta duela 2 urte, maila galdu zuten, eta egia esan nik aukera gutxien, ikusirik nola joan den denboraldia eta maitzea ikusita, Tirani. Bai, irudietan ditugu,
redondelakoak, txapela arraun elkartekoak eta egia esan txapelak beste sendotasun bat erakutsi du Galiziako ligan egurtu egin ditu aurkari danak eta hemen Fernando Álvarez eta Juan Zunzunegi dituzte arduradun patroin lanetan Olaia Martínez. Eta hemen Zarauztarrei dagokienez, esan etxarte prestatzaileak nahikari osa duela patroi lanetan eta kuadrillan, argi dago Bizkarrezurra oso ondo landuta duela eta liga nahi nongi moldatutakoa hauxe da. Jende oso gaztea, Mikel, gaur, hauek urte borobila izango da igotzen badira, baina urte oso eginda eta behar badari gabe, Kontxako estropadan gertatu zutzainaren ordute arantzateratzeko gogoa eta aukera izango dut. Bien bitartean, zalea kokatu dira, koloretsu, eguerdian jadanik Bermeoko Lamera inguruan eta egundoko giroa zegoen, arraun giro jatorra. Merezi du Bermeora etortzea arraun egunarekin ikusteko nola bizi den, Lamera nola dagoen, horre musika, jendea giro sanoa, benetan arraun giro bete-beteko. Irudi honek ederki adierazten du guzti hori. Inguruan daude, inolako zalapartarik gabe, kirol legez eta elkartasun giro handiarekin, bakoitzak bere kolorea du, bere taldea animatuko du eta hortik aurrera onenak lor dezala txartela. San Juan darra prestatzen. Zeharpegi erabat kontzentraturik. Laida Valderrama, arrantzan. Mikel, haizea ipatu dugu ipar-mendebaldekoa. Ipar-mendebaldekoa haizearen ezaugarria ez da ratxeatu, ez da ize ratxeatu. Alde horretatik, 5 minutun elkarren segidan aterako da, nahiko antzekoak izango dira, baldintzak gertaliteke, 5 minutuan aldatzea, ufadak... Ufada horiek zen momentutan... Eixeago de gutxiago izatea, baina zainuke ez dagoela ego haize konturik. Ego haizea benetan izaten da eta jostari eta kapritxos. Semaforoa gorri erne, bai, berdea! Hasi da play-offa jaun Andreo, gorda San Juan! Atzera begira denak, patroiari horretik. Ritmoa markatuz, Istriborretik, Aiora Kalua, Oborretik, Amaritu Lopetegi. 30 palada minutuko jos. Eta orain, hor barra ikusten dugu, oraindik babesa izango du, libratuta gero ere, mendebaldetik, arribolaz matxitxakotik sartzen delako, denboralea, baina gero zailduko dira hor kontuak. Estropada ere monek badu, beste berezitasun bat. Lehenbiziko luzean, olatua alde izango dute. Koparean edo hanka olatua hartzeko modukoa. Luzatzen, San Juan darrak eta irteeran txartela babesteko lana egingo duen kuadrilla, Donostiarra. Hortxe dira. Bantxa trainerua. Horatu Euskotren Ligan. Azken aurrekoak 7 garanak izan direla. Hondarribia galdu zuen maila 37 punturekin eta Donostiarrek 42 punturekin 7 garren gorago geratu zen eta larrua salbatuta Ibaika 49rekin. Ze estilo ezberdin, Zarautz eta Donostiarra hasierati luzeago. Eta hor beste detailea, hor babor espalda inguruan metakrilatosko palka ikusi diogu. Estriborrean ez, kanporantz izango dutelako. Olatu ere bai horre. Egira ertzetik nola sartzen den, Trabes, olatu. Bueno, lanean jadanik San Juan eta Donostiarra. Urrengoa irteeran tiran dugu, orain Galiziako biak, tiran eta txapela, eta azkenik Zarauztarrak arituko dira. Bai berdea! Hor da tiran. Alako erlojupekoetan gauza asko izaten dira garrantzitsu bat, lehenbiziko referentziak. Lehenbiziko referentziak aurrenekoak, ikeragarri markatzen du. Arraunketa sentatzeko eta konfiantza emateko eta Nolako saioak egin ote dituzten hauek, ezta? Uda osoan jardun dira, 3.000
lantzen, orain itxasmila bat eterdi, eta erritmo aldatu behar da, eta hortik aurrera, Baina begira, Mikel, detalle bat baino ez. Gura egokitu, bai. Donostiarra eta San Juan, irterania 50 palan, 5. palan. Eta Galiziarrak 52 irutik pasa ezin. Asko luzatuta raunketa, San Juan. Giro alrebesa dago arronerako, horre? Hemen txapela dugu, Pontevedraldeko beste ordezkaria. Izan ere, playoffera etorri diren bi klubak, emakume eta gizonetan, txapela eta tiran, Galiziako hegoaldekoa dira, Pontevedrakoak, eta horrek esan nahi du aurten goikaldekoak baino hobeto moldatu direla. Esperientzia handiko arraunlaria daude, hemen kuadrilla honetan, eta nolabait ofizioa oso ondo ezagutzen dutena, Antia Dominguez adibidez, Noa Biaño, Euskal Herrian aritutakoa, bai Orion ere jarduntzen, Biaño, eta hauentzat hemengo lehia ez da kontu ez ezagun bat. Hemen Zarauztarrak, hor da Naikari Osa, patroia, Erne, bandera goian. Bai! Aldekoa. Seguru, irtera horretan Zarauztarrak eta hortxe dira lane. Kanpoan harrituta geratzen, katamaraneko plan horrekin, Miguel, San Juango treneruari, hor mugimendu ikeragarria dago. Asko aldatzen dira gauzako. Ontziago gortzen playoff erdia. Bueno, lehenengo referentzia, Donostiarra eta Zarautz parean, Zarautz hasiberria da, baina Donostiarra San Juani segundo bat, txapelari 2, tirani 7. Erabat kostan, erabat bazterretin nola sartzen da. Horkakoa, ontziako gortzen. Gaur burua hotz mantendu behar da, lan asko egin behar da, erreferentzi mingarri bat jasota ere, patroiak aurre egin behar dio, kuadrilla animatu eta segi lanean. Beste detalle bat, Mikel, aizearen eta olatuaren norabideagatik, Ziaboga oso mantxoa egin dute. Zergatik, aurrekalariak arrauna sartzen duenean, itxasoak eta izeak utziko ez ziolako treneruari giratzen. Bueno, momentuz, beste referentzi bat, Donostiarra eta Zarautze parean, segundu batera San Juan, 3 txapela, 8 segundoko atzerapenarekin tiran. Segundu askotxo galtzen tiran. Naikari Osa, trampaldore igota. Anesta giro dagoeneko San Juan Darrak. San Juan Darrak maniobran. Arrazola. Begira, nola sartzen den, 5 eta 29 hartu diote lan erditako horretan Bateleren traineruari. Norabideak, txapela oso baborretik ikusten da. Momentuz albistea da, 3 euskaldunak daudela, segundu bakar bateko tartean. Txapela 2 segundora eta tiran 11. Hor, baborrek aurreko paladan zenbat arazo izan dituzten, arraunaren pala libratzeko. Begira, nondi duan txapela eta nondi duan tiran, Bai. Txapela oso baborrera bezala ikusten dut, edo beste uste dut tiran eraman duela ikeragarri. Zet, arte, ia kale beteko aldea. Bai, zuharria. Txapelak orain norabidea aldatu eta metro asko egin behar ditu. Hemen Donostiarra. Oraindik ez. Ba! Segundo bat, Bai, tartea ez handia. Donostiarrak 5 eta 28, segundutxo bat bizkorrago San Juan baino. Donostiarrak orain Zarautzi bat, San Juani eta txapelari 4 eta tirani 14. Hor Laida Valderrama, Ziaboga garaian, errepikatutako maniobra. Bueno, urrengoak Ziaboga egiten Izaro inguruan txapelakoak izango dira. Bueno, lehenengoz tiran hurbiltzen ari da, 2 galiziarrak, tiran eta txapela. Txapela
etorri zaite harrituta nengoelako norabidearekin eta orain metro desiente egin beharko dituelako balizaren bila eta hori beti da kalterako. Eta datuak ez dira engainagarriak. Donostiarrak Zarautzi orain 2 segundo, San Juani 3, Txapelari 6 eta Tiran 16. Bueno, urruti, tiran. Lan desiente, bai. Aurrik usten genuena. Urrutitxo. Ziaboga ere oso zabaletik. San Juanekin Ziabogan beste pare bat segundo. 5 eta 45. Gainako taldeak. Lan erditan, Donostiarrak eta San Juanek esango dugu, 16 segundo Tirani. Begira nolako lanak, Txapelak. Hor pixka bat asmatu eskero, Mikel, Izaro aldera, hor nola eramaten duen, olatuak atzeko txopari nola eragiten dio. Oso marinela dago giro, oso. 2 segundoan Donostiarra, Zarautz eta San Juan. Hori da. Argi hemen kontu. Txapela saspira maniobraren hasiera horretan. Eta Txapela lotxagarri zabil, Ez, lotxagarri ez. Hortxe gara itxarreko latu. Norabidearekin behar badan astu dira eta galdu dituzte segundu garrantzitsu batzuk. 5 eta 33. Txapelako entzat hartutako denbora. Alrebesa dago gogotik arraunerako. Horda, area longa trainerua. Erne orain. San Juan ari da rekuperatzen. Eta Zarautz daude hortxe segundu bat Donostiararekin lehian. San Juan asmatzen ari da barra. Hor. Ara, 36 palada minutuko. Hemen gure beste berrikuntza bat. Datorren demoraldirako sakonean eta hobeto ikusteko, baina zenbat metro falta dituzten eta zenbat paladatan ari diren lanean. Erne hau bero dago, eunenekotan dago lehia, Donostiarra, San Juan eta Zarautzen artean. Zarautzarrak. Trabesten denean, Dane hor begozo, orain... Zarauztarrek ere egin dute hori, 5 eta 28 Donostiarraren denboratan. Beraz, 5 eta 28 Donostiarra eta Zarautzentzat, San Juan segundu bakar batera, Txapela 5 eta Tiran 16 lan erditan. Begira, San Juan nondi datorren, eta Donostiarra nondi datorren. San Juan lehian sartu da buru belarri, Joan ere ondo joan dira eta hortxe daude. Txapelak orain segundu asko galdu ditu, Ziaboga garaian 5 segunduko galera zuten, orain 11 Donostiarrarekin kontuak hartuta. Donostiarraren aldeko erreferentzia dugu. San Juani segundo bat, Zarautzi 2, Txapelari 12 eta Tirani 28. Norabideak San Juan eta Donostia, San Juan nolabaite lehorra alderago dator, Donostiarra atera da, estriborrerago nahi eta behar bada, olatuarekin Nikol Maroñok trainerari barrura uzten joateko. Momentu txarra hau Zarauztarrentzat, Donostia eta San Juan segundu bateko tartean, Donostiarrak aurretik, Zarautz 3 eta erortzen ari da Txapela. 13 segundo, poparean orain etorri ezinik, hemen trabeskako olatuarekin eta gorabera asko eta segundu handiak joan dira hor bat abestearen atzetik eta Tiranda azkena 32 segundora. Gaur etzegula erabakiko hau, Gaur 3 arraun elkarte, 3 euskal ordezkariak helduko dira, ematen du tarte ez handiegiarekin eta biharkoari begira. Gero Txapela urruti 15, Tiran 34 eta San Juan azken metrotan sartuta dugu jadani. Gogor egin da ontzi hori, 39 paladan eta luze arraunean. Hor da, San Juan. Eskatu, Laida Valderrama patroia, badaki zer dagoen jokoan, bigarren postua, Zarautzen aurretik, hor euneneko batzutan urrezko puntu badago. Hor da, San Juan. San Juan. Bai, 11 eta 47. Behin-behineko denbora duzue, eunenekoak eta gero, zorrotz, bideofinizaren bidez aztertuko dituzte. Bueno, segidan Donostiarra dator, orain arte, hasieratik erreferentzia guztiak Donostiarraren aldekoak izan dira. Eta orain ere aurreti datoz. San Juan baino 2 bizkorrago eta Zarautz 4-5 galerarekin 3. tokian. Zarautz orain ari da galtzen.
Txapela 20 segundora da, eta tiran oso urruti 29 20 segundo ditu, San Juanen denbora usteko. Amaika 46 eta 88 euneneko. Amaika eta 46. Aurretik, Donostiarra, bai. Donostiarra aurretik. Marroken gari gabe, Amaika eta 45. Segundo pasatzen. Behin-behineko denboran, segundu bat eta erdi Donostiarrak San Juani. Eta Zarautze Donostiarra baino 6 segundo gehiago ari da erabiltzen. Metroak falta dituzte oraindik desiente, baina egundoko susperraldia beharko luke Zarauztarren enbata. Barruaren postu horretan ez bukatzeko. San Juan ez Zarautz. Amaika 45-0-0 Donostiarrarentzat jarri duten denbora. Hauxe, San Juani ia 2 segundo. Bat eta 88 zentesima. Zarautze orain playoff erdia orain dauka, San Juanekin denborarik ez galtzeko. Bai, segundu bat edo bi errekuperatzea, erlojupekoari begira bihar Ibai Zabaleko uretan, funtseskoa litzateke. Barrurantz, kostatzen ari zaie, baina beste estropadak geratzen da. Bueno, argi dagoena da, Euskaldunen artean izango dugula jokoa, eta Euskaldunen artean daudela urrengo Euskotren Ligan aritzeko bi txarteloiek. Hemen Zarautz. Ete ligako txapeldunak izan dira, baina San Juanekin burruka oso latza izan eta gero. Baina, 2 segundo errekuperatu dizki orain, hemen. Eta lehunaldi honetan, bueno, biharkoari begira... Etxarte entrenatzailea horru bizian izango dute, esanaz estutu. Hemen da Tiran. Tiran lanak amaitzen. Aukerari gabe Tiran. Bai Tiran, 12 eta 30. Gaurko saio honetan azkenak izango dira. Berrogeita 5 segunduko galera Donostiarrarekin konparaketa eginda Moañako kirolariek, Tirango arraunlariek. Hemen da txapela. Txapela. Serio lanean, Zarautzene pitimate estriborrera orain. Miguel garrantzitsua, hor, bi buia horien artean sartu behar du. Lehenbiziko eta bigarren kalen artean sartu behar dute. Bai, txapela, 12-0-8. Zarautzek. 5 segunduko galera du, Zarautzek orain laukoa, Donostiarrarekin. 3 errekuperatu dizkio, 2 minutuan. Eta San Juan, argi, San Juanen denboraren gainean da eta. Puntu bateko galera izan da ere, ez da gauza berbera 3-4 segundo izatea gero, berdinketei begira, edota bat bi. Argi, Txapelari 12-0-8 eta 48-18koa sartu diote. Hemen dator Zarauztarren enbata, eman eta eman. Horentxe, San Juanen atzetik bai atzetik, baina... Hortxe, 11 eta 49. Bueno, azkenik behin-behineko datua da, San Juandarrak Donostiarraren atzetik ia 2 segundora, eta Zarautz lauter dira. 4 eta 10 jarri dute orain. 11, 49 eta 10 Zarauztarrentzat. Borobilduz, Miguel, Donostiarrak San Juani 2. Dezakegu, Borobilduta bat eta 98 bai, Zarautzi lau. Lau segundutan daude ikurak, baina gaur 3 puntu eramango ditu. Garrantzitsuena gaurko puntu banaketa da. Donostiarrak 5 puntu, San Juanek 4, Zarautzek 3, Txapelak 2 eta Tiranek 1. Denborak bai, baina garrantzitsuena puntua dira. Lehenengoz puntuen zelkapena egingo da, eta berdinketaren kasuan, orduan bai, orduan hartuko dira kontuan beste datu hauek. Orduzu elkapena, bagoaz, Eritz Hernandez lankidearen gana. Alaxe da, gurekin baitu Donostiarren patroia Nikole Marayo. Nikole, Soriona, parabéns. Gracias. Bueno, los de San Juan han celebrado como si les fuera la vida. Vosotras más cautas, no sé, una bala salvada, ¿cómo lo tomáis? ¿Cómo tomáis esta regata? Eso es, sabíamos que hoy iba a ser una regata dura, al final
los campos de regatas que son parecidos a este, es Guetari, tampoco es que esta temporada hubiese mucho viento en esa regata, entonces es un campo complicado, la mayoría de nosotros nunca había remado aquí, o sea, es la primera vez para todas prácticamente, y eso, es bastante sucio porque es todo el rato el viento, de lado, y no es un mar al que estamos acostumbrados a remar, entonces, pero eso, sabíamos que si hoy librábamos entre las tres primeras entramos, que lo tenemos más fácil para mañana. Partíais como favoritas después del fin de curso que habéis hecho, que habéis remado muy bien. No sé, esa confianza también imagino que suma a la hora de afrontar una regata como esta. Eso es suma, pero también igual te resta algo porque al final pues nos meten una presión que igual otros equipos no tienen y bueno, estas últimas regatas de temporada ya las íbamos haciendo bastante mejor, la clasificatoria de la Concha también, la Concha, entonces también nos daba un poco de nervios de partir como favoritas y al final pues meternos una presión innecesaria al final para el equipo. 5 puntos suficientes, ¿ya esta victoria es suficiente para mantenerse en la categoría? No, para mí no. Yo siempre les digo que hay que ir paso a paso, hoy la regata listo, descansar bien, resetear y mañana es una regata nueva. Bueno, pues de momento disfrutar y mañana que sea lo que tenga que ser, por lo menos hoy habéis ganado. Muchas gracias. Begira nola ospatu duten San Juan darrek gaurko bigarren postu hori, zabali dago lehia, baina gaur 4 puntu bildu dituzte, Donostiarrak 5, Zarautzek 3, atzean geratu dira Txapela eta Tiran. Iragarkientzat tarte txiki bat, berehala protagonista gehiago zuzenean Bermeotik.